Goizean goizeko kafea. Garagardo hotz baten lehen zurrupa da. Ostegunetako pintxopoteak. Ogitartekoak eta pintxoak. Ez dira horiek faltan botatzen ditugunak. Eibarko tabernek eta jatetxeek hori baino askoz ere gehiago ematen digute. Txintxin egitean kopek ateratako sarata. Bikotekidearekin tragoa partekatzean sentitutako emozioa. Betiko zerbitzariaren irribarrea. Etxekoekin egindako baskariak. Barraren inguruko lagunen barre algarak. Zenbat barre, negar, besarkada, muxu, begirada eta sekreturen lekuko izan diren guretzat tabernak eta jatetxeak. Entzun bestela nola gogoratzen ditugun. Eibarrek daukan gauzarik importanteenetako bat, kaleetako girua da. Kaleetan sortzen den ambientia. Eta hori sortzea, zeinek itzen dabe? Tabernek. Bueno, badoia aurrera egunak eta momentu asko botatzen ditugu faltan, ja. Batez be kalian bizitzen ditugun momentu guzti horiek. Eibarko taberna gerotik gehixen botatzen dutena faltan lagunekin trago batzuk hartzea. Eibarren tabernako oso importantia dira, asko gustatzen jakulako lagunekin egotia kalian eta jendeekin zerbait hartzea. Bai nik, bai nire lagunak baitanok asko botatzen dugu faltan taberna batean egotea, zehose hartzea, lagunekin eta gure ondoan dauzkagun pertsonekin taberna batean denbora pasatzea. Ez dakizue momentu zail hauetan, zenba botatzen zaitu egun faltan. Goizetako kafetxo hori, eguerdizetako azeitunak edo rabak. Badakite egoera oso larria dela eta Eibar utzik dela zure barik. Eibarren gauza hon asko dauz, baina gauza honetarikoren bat poteoko ambientia da. Horregatik sarie hain garrantzitsua tabernak eta jatetxea. Jakin gure bizitzako zati garrantzitsua zariela, bertan denbora asko pasatzen dugulako. Goizetan kafetegi batian kafea hartzia periodikuakin edo lagunekin kaina bat edo bi hartzera gutia. Lagunekin egotia, terraza baten, eguraldionakin, gainera oin eguraldiona dator eta... Benetan faltan botatzen ditugu, eta ezinbestikoak dira gure herrixan, ez? Gure herrixan bizirik mantentzeko eta gure beharrak asetzeko. Musika itzelaz gozatzeko lekuak dira, zuekin barretan edar egiteko eta gure bizitzari beste xarma bat emateko. Pentsatzen hasten bagara zuek gabe giro hori zelako izango zen, argi dau ezala berdina izango. Kale giru egon dein, ostalaritza, tabernak, jatetxiak, derri horbi zabalik. Asko botatzen dut faltan, tabernan familiarekin eta lagunekin egotea. Zuenean lagun arteko, otorduk eta alako gauzak berriz egiteko. Ia betiko moduan lagunekin eta danok ibiltzeko aukera daukagu. Laster, ate horiek berriz ere zabalduko dituzue eta lagunekin, familia artean, disfrutatzen egongo garela. Eta gogoratu, bihar ere eguzkia aterako duk. Hau lasterketa luzia bezalakoa da, eta pasatu behar da. Baina tranquil, ja gutxio falta dela. Hau askat pasako dela eta berriz ere danok elkartuko garela berriz ere tabernetan eta terrazetan, berriz ere momentu berezia bizitzeko. Animo asko taberna eta jatetxo guztiei, zuekin gaude. Animo eta aurrera. Zuekin gaude. Animo, eutxi goiari eta musu erraldoia. Jakin zuekin gauzela eta bezarka handi bat. Animo asko bidaltzen dizuet. Zuekin gaude. Animo, zuekin gauz. Zuekin gaude. Egurra, eutxi. Eutxi gogor, urtengo eta honetatik ere. Animo, gogor, ondo segi eta laizter ikusten garen... Ireketa gero hor egongo gara berriro zure bikaintasunak dastatzeko. Animo eta aurrera bialtzen dizuet. Eta animo asko. Animo asko, zuekin gaude. Zuekin gaude. Animo. Bai atzo, bai gaur eta bihar, zuekin gauzela. Ez haudetela bakarrik, zuekin gaudela, zuekin gaude. Eutxi, zuekin gaude. Animo asko eta zuekin gaude. Kafea, kaina, pintxoa, kopa, ezagunekin topo eta topa.
Behartzen ituzkete laguntzak, baina nik berbak ditut laguntzat, eutsi ez laga. Zerbait hartzen ona eta ara, laster berriro batuko gara.